Dani, zer dago eginago? Tori dirua. Ez dago boterik ala. Ba, pitxapa edo, ez ez. Motorrarekin zaude? Bai. Eramango nauzu? Noski. Aizu duzu bilatela. Bai, itxo. Ni... Tabako erostan infoa, Bizi biarratu da. Empiece como siempre, joder. Montse, itxoin pixkat, farmazia noa erostea... Zagat ez darriko mina pixkat motorra ati da, sartzen den fresko batik, oantxe natorre, hola, abertzen dakan. Bueno, itxoin hementxe, oantxe nator. Jaraben bat, oantxe. Gabon. Gabon. Emango iazu preservatibo kaja bat, favorez? Marka bereziren bat edo... Ez, berdindu. Berreungatik 3 kanpainakoak dituzu. Oietako bat, bai. Vale. Erosi duzu? Bai. Neri preservatibo kaja bat emango diazu? Marka bereziren bat edo... Ez, edo zein. Lubrikado extra izan da dila. Berreungatik 3 kanpainakoak dituzu. Ados, 10. 10. 30? Bai. Eta hau? Bai, ere, bai. Zikusiak gauzan besteakin. Zeri asko. Eta zuk zertako nahi dituzu kondoiak? Edukitzeko. Ta zuri zer eman dizu? Pastilla batzuk eman dizkit tipoak, bai. Ez, komentatu dit, oheratu horretik bat hartzeko eta listo, ez tala ezer, Hori, esan dit pixkat, ez darri goikaldean pixetik gorritua bezala pixkat hor... Txupatzeko horietakoak. 8. Bai, oiek. 9. Eta 10. 2000. Ni diru gabe geratu naiz. Dirua? 2000, uzet, bai, nire bakat, 2000ko bat. Hementxe, justu, Vale. Bai. Gabona pasa. Agur. Ezketa asko, bai. Monse, ataigazu pastilla bat, hor, potxikotik, bai. Fermin, kondoiak eman dizkizula? Bai, oiba. Bastarriak onena dela esan dit. Baina, zuk zer duzu? Zuk txustu duzu. Txotxolo bazarela. Jo, eta oin ze ingo dugu horren beste kondoiekin? Ba, erabili beharko ditugu, ez? Bai? Batez ere kadukatzen dialako. Kadukatzen dira?